ariketa honetan ikusten da zuten bezala, beraidea batuketak eta kenketak. Orduan, denak batera egin behar dira. Ezkerretik eskubira, baina esan dugu badagoela beste aukera bat. Eta izango litzake positibo guztiak batu eta negatibo denak batu eta kenketa egin. Orduan, modu erabiliko dut. Ikusiko du positiboak zeintzu diren. Negatibo, hau da positiboa, positiboa, positiboa eta positiboa. Bagoazen batutzea positiboiek. Bederatzi eta bi, 11, 11 eta 3, 14, eta 5, 19. Beraz, positiboa dira, 19. Guaz ikusten negatiboak zenbat dira. 5, 6, 11, 3 bakarrik. Horrean jarriko dugu. 5 eta 6, 11, 11 eta 11, 22. Ba, 19, ken 22, kenketa bat da, bat delako positiboa eta beste delako negatiboa. Orduan, egiten da alterantziz, 22, ken 19, 3. Zer alde gehiago, positiboak ala negatiboak? Negatiboak. Orduan hau da, -3. Bigarren honetan, bider, zati, egiten da ezkerretik eskubira. Ezin dugu hasi desordenean egiten, zatiketak daudelako. Orduan hasiko gara. 2 bider 3, 6. 6 bider 4, 24. 24 bider bat, 24 izaten jarraitzen du. Oan egin bat da, 24, zati 2, 12, eta zati 2, 6. Orduan izango zateke, 6. Eta guazik guztiak positiboa da negatiboa den. Plus bider minus, minus, bider plus minus, bider minus plus, bider minus minus, bider plus minus. Eta takoitza egun minus. Badakizute beste aukera bat ere badagoela. Nola, bakoitiak dian, hau da, 3 dauden, negatiboak, 1, 2, 3, atatzez egu negatiboa. Guazen dirurrengoaren bila. Ariketa hau pixka bat komplikatuagoa da. Eta gogoratu behar dugu, lehenengo egin behar dela parentesiak, eta gero biderketa eta zatiketa. Eta azkenik batuketa eta kenketa. Orduan, kaso honetan, dugu kenketa bat eta biderketa bat. Ez dago parentesiarik. Orduan, hau ezin dugu egin. Egin behar dugu lehenengo biderketa. Hau da, lehenengo egin behar duguna. Eta kopiatuko dut 24. 24. Ken, eta horren, egin behar dut. -8, bider 4. 32, eta noaren minus bider plus, atatzen da, minus. Orduan da, -32. Orduan, orain, egin behar dugu nadea, ken minus, hau zer da, plus. Orduan izango litzake, 24, gehi 32, batuketa arrunta, egiten da, atatzen zaigu, 56. Hoi da, lehenengo ariketa. Bigarrena, hemen dugu, batuketa eta biderketa. Hau egin behar duguna lehenengo. Eta orduan, egin behar dugu, -6, bider plus 5. Orduan, kaso honetan, bilek zeinua desberdina dutenez, ateratzen zen minusa. Orduan jarriko dugu, 40, gehi, eta hemen, minus, izjartzeko, parentesia behar dut. Orduan ateratzen zen, -30, eta orduan hemen dugu, batuketa bat, baina, klar, parentesia kentzen badut, ateratzen zen, 40, gehi minusa, ken 30. 10. Urrengoa, zatiketa eta kenketa. Kaso honetan ezin dugu hau egin. Hau egin behar lehenengo. Zatiketa, gero egingo dugu kenketa. Orduan, 70, zati -5. Orduan, egiten dugu zatiketa, eta atatzen zaizkigu 14. Baina, zeinua desberdina duten, -14 atatzen zaigu. -14. Eta hogan dugu, ken, -14. Ken, -14. Orain, egingo dudana izango da, parentesiak kendu, -14. Gehi, 14. Bada minus, beste da plus, orduan ez da batuketa egin behar, da, kenketa. Orduan, 14 ken 14, 0. 0 bat da. Urrengoa, kenketa eta zatiketa. Argi dago, lehenin barla, zatiketa. Horra jartzen dut, 15 ken, eta horra egin barra, -15, zati, -2, 10 zati 2, bet bost. Eta minus zati minus, plus. Bost. Orduan, 15. Ken bost? 10. Guazen urrengoaren bila.